aldarrikatzen dugu. Dakizunez, astean zehar kontu morean gauzak idazten joan gara, eta emakumeen ganako indarkeriaren kontra gaudenez isagozi handi bat egingo dugu. Eman, venga, isalariak. Unduri gabe Xabi. Venga, dena. Venga, ondo ginen, isari, venga. Perfecto, dijo. Perfecto. Unduri ze. Ondo, venga, hermano. Ea elkar tomaten diren. Eta orain gurekin denok batera dantza egitea animatzen zaituztegu. Guazen! Argalodi ilunarri altu basoa, el barri eta itxu.